Idoia pujanagaz nago, Erasmus Plusen jardunaldian. Zeran esango zenioke, ze pauso eman behar duen? Bueno, lehenengo eta behin itzalian esaten duten moduen, egin behar dana, ezer idatzi aurretik, ondo irakurri zepien, bere web orrialdean agertzen diren, oharrak, konbendioak, gidak, eta gero, aprobetsatu ikastetzean dauzen dokumentu guztiak. Hau da, aprobetsatu daukagun hobekuntza plana, zuzendaritza plana, eta hortik atara ideiak. Izateko proiektu realista bat, eta pentsatu, hau da, hobetu nahi dudana, ikastetzenen berrei erantzuna emateko, eta zelan egin dezaket hori, kanpoan edo atzerrian, kasunetan Europan, ikisten. Hori izango zen, nire komendio, lehenengo komendioa. Komendioa da, azaltzea ondo ikastetzean. Ez da hiela izin, pertsona bateko proiektua. Tal izan ez gero, eta niretzat hori oso importantea da, zuzendaritza taldea egon behar da implikatuta. Ze horrela, proiektu aurrera eramaten duen koordinatzailea ez da inoiz bakarri sentituko. Eta impactua, eragina eta emaitzak asko zera berezgarruak izango direla. Behin proiektu baten sartuta eta animatzen bazara, Andresek esan dau, engantzatu egiten dauela, ez da? Bai, bakutxe, bai. Arrapatzen bai, zaitu. Bai. Zer deko ba Erasmus horrek irakasleak erakartzeko eta engantzatzeko? Ba bitu, ni petzetan du dela, askotan hitz egiten da, ez? Irakasle errea, garapen profesionala, eta ikusten dugu holan, kanpotik bere ikisten dugula, eta bebai, norberak bere burua bebai, konturatzen da, hemen gauzak oso ondo egiten dugula, eta beti gaudela ikisteko prez. Orduan, badeko zu aukera, zure arloko beste pertsonekin berba egiteko, esperientziak tartekatzeko, eta naiz eta gero bidai batetik, edo jardunaldi batetik, ez, mugikortasun batetik, fizikoki oso nekatuta etorriz, azkenean zau zure hizkuntzan ez den batean berba egin, eta ekintza pilo bat, zure burua dator ideiaz beteta. Eta horregaitik, aldaketa txiki batzukin, ba emaitzak oso aberasgarria dira batez ere ikasleengan. Ba energia positibo guzti horregaz, animatuko du jendea, epea laburra deko hemendik eta aste batzutara. Bai, baina animatu eta aurten ez baduzu lortzen, ba hurrengo baten, ez da ez pasetan. Osea, holan be ikaslei olei be bai esaten dutzegu, orduan gauza bertu. Ba, gaur komentatu da denez, hanka sartzetik ere ikasten da, ez da? Bai, bai, hori oso aberasgarria da, ze zepiek, edo agentzian atzen, nalak edo, egiten dizu beti ebaluazio txosten bat. Orduan ordeko zu ikusten duzu zointzu dire zule aulesiak eta zure puntu oindartzuak. Ba eskerrik asko bideotuitaren esperientzia hau bizitzea gaitik eta sortion botikazarrari bai. Eta bere irakasle guztieri. Bai, behar dugu, behar dugu, sortea beti behar da. Eskerrik asko.